Barkatu jauna, zu ere beranduxeago etorriko bazina. Gura nuke, baina hemen egon beharra daukat. Komisario honetako burua nauzu. Barkatu jauna. Nekane, itziarre etorri zanien, hori zen pizkat, hori, aixe fresko komisarian, ez? Arratsaldeon, Eusebio naiz. Bai, Yolanda. Bai, zu izan ere, Yolanda Atzola zara, telebistakoa. Eskerrik asko, Kaixo, ongi torri gure saiora. Gaur ere memoria freskatuko dizuegu. 5. urte honek komisaria ekarri zigun arraldera. Andoni Murua ikertzaile ezagutzen genuen, ginaren hilketa argitzen ibili zen. Baina orain, Nekane Beiti eta Agustin Iturza eta agenteak etorriko zaizkio. Eta bitartean, mundua jiraka eta jiraka. Hogeita urte zuenean Parisen egin du obra astunena etxetzen. Jauregiak, ondo, Gogoratzen zarete Beatrizekin? Bai, Sobiako neska Alaia Teioria. Ba hoxe, Beatriz maleta batekin agertu zen arralde. Eta honek bere bizian kasgora jarri zion. Komisaria etzebilen lasaiago. Andoni susmopean zegoen bere lankide bat era susmagarri baten hil zela. Bai, keskatuta ibili ginen urte hartan intrigazko historia hauekin. Eta gure xantit artea. Luzeak egite zaizkidak egunak Beatriz gabe. Gaur ere berarekin amets egin diat. Ez altzen ametska historien bat izango behintzat. Ez aiz ba ametsa izanen. Ez pa, neu naun, ez urda mami. Hoi da, ez urretik libra terdita mamitik zenbat, Ta, agindu bezala ekarri aldira noparitxo bat. Bai, gauzatxo bat ekarri izu. Azetu ala ez hor barrena, oze. Ze, ongi? Ongi baino beto, neska. Aztuta ninan zer den bidaiatzea. Ta, noparitxo bat? Bai. Hemendik aurrera, hemenen beharko dituen bidaiak, hemendik almazenea eta almazenetik honea. Beti bezaina txegin, kefe? Beatriz, eta oparia? Baina utziko aldia zuar nasa hartzen, osaba. Bai, baina oparia eman eta gero. Zu beti bezain buru gogor jarraitzen duzu, Bai, igartzen duen bai, enbor bereko espalak zaretela. Emango aldion ja, behingoan erregalo zar hori. Bira ba, hartu zu maleta. Hor gainan daukazu kutxatxo bat. Zure oparia da. Baina gero, ondo itxi. Entzun? Bai. Pozik jarriko du. Goen kalean nik uste daian itzela pixkeda karambola. Egia esateko. Ze ibili nintzen arte dramatiko kurtsoak egiten, hemen Donostin, eta ja kursu atatakuen arte dramatikokoe lan abiatu beroen. Orduan, hemen zaudezen casting daneta jute gizkian. Eta horietako casting batean, aukeratu. Etzakiat, jargi beti ongoan, etzakiat zeba, baina aukeratu indian, eta ni oso pozik. Ze polita! Oskatuta dagoeta. Eta hemen beste bat? Ze, gustatu altzaizu. Pila bat! Horain arte izan dudan opariri politena da. Nagusi berria ere, laster iritsiko zaigu. Nolakoa izango da? Zarra, alferra eta gerrian Michelin pila dituena. Ez da posible. Kolombok baino itxura traketxoagoa du? Barkatu jauna, laguntzarik edo behar duzu? Salaketa bajartze etorri naiz. Zagurra lapurtu diete parkian. Ara jauna, barkatu baina komisaria ordu bete barru irikiko dugu, zabalduko dugu. Eta axola zaizu orduan txetortzea? Barkatu jauna, zu ere beranduxeago etorriko bazina. Gura nuke, baina hemen egon beharra daukat. Komisaria honetako burua nauzue. Barkatu jauna, barkatu. Nire hankasartzea izan da. Ez zaitut ezagutu. Agustin Iturza eta zure esanetara. Nekane Beitia, barkatu hanka sartzea. Ni bota nuen kurrikuluna,
Eta gero handik gitxirani orduan, gainera, lantegi batean egiten nuen lan. Osgailuak egiten, eta egun baten, deia jaso nuen, casting bat egiteko proba bat, eta gero deitu ziaten ezetz esateko, eta deituko dizugu, eta pentatzen zara fabrikara, pentsatzen, deituko, ez didate deituko. Bikoizketan egin nintzen egun batean, deitu ninduten, da, hau eta bestiataz egiztet, eta, bueno, baietz. Edu nintzen, eta nik esatu nuen, personaje aberiatu eta esan nuen, personaje babonek, 6 hilabete ematen baldin baizkik, asko, eta 6 urte, azken. Eta deitu ziaten, ja, zuzenean papera eskaintzeko. Badaukagu paper bat zutzako, interesatzen zaizu? Eta ni telefono esan, bai. Gero, ertzaina da. Eta esan nion amari, ama, eskaini daten papera ertzaina da. Eta amak zen, ala, eta zer egingo duzu? Hartuko duzu? Bueno, nik aldetu diet eta ez dauka politikarekin zerikusirik, izango da intriga eta poliziakoa, zentzu horretan da. Bueno, orduan, karo, bakigu, herrianetan. Zer gertatzen zain? Maletaz nahaztu nindunan. Atzo etxeratu eta zuzenean oberatu nindunan. Da gaur goizan zabaldu danean. Ze esan nahi duen? Hoi ez dela nire maleta? Antzekoa duk, baina ez. Epa! Epa. Hona hemen gure jardi galdua! Kaixo bea. Enau, garai aproposinan etorri ez da? Bazai, total. Ze honaiz aeroportuan. Bai, atzo ditu zidatean. Nik esaten nuen moduko maleta gertu zelata. Zertan ari zara Iturtza eta jauna? Barkatu jauna, goseak nengoen eta... Eta ez duzu leku aproposa horik horretarako? Nik enuen uste... Enuen uste. Horrelaxe konpontzen dituzue, zuek arazoak. Begira nola daukasun baina, txostena denak koipesik induta. Ara, nahi gabe izan da. Entzun Iturtza eta jauna. Erakusten ari zaren baino ganora handiagoz egingo aldituzu eguneroko lanak. Bestela jai izango duzu nirekin. Garbi geratu da? Bai, jauna. Agustin, ni bezalakoa, babua. Mainu gisa jue. Traketxa, baldarra, gogorra, biuña, dana batea. Bueno, ziziratik zauzkuen, pizkate planteamentu dramatiko izango litzake hori, polizia bizkorra eta pizkate torpie. Nik usteat, alde horretik ere, ertzaina, uniformeak enduta, eta horretan ez gaitxuko sartuko, baina eozin pertsona bezala, ez? Denetai gaitxuk azken batean, gure barnean, ez? Badukegu alde biuña, badukegu alde gorra, traketxa, eta denetaik. Nik uste dut hor, alako, gauza, batez bere meritu ez alako, bere, isekera zarpai horrekin, pizkat, gani onduen, karo, pizkat kontrako egiterren, zorrotz eta kontraste politxeguela, bizion artien. Nekane da, serioa, Mari Sargento batzutan, baina gero, dauzka kontradizio pila bat, gero bera, badauka bere punto sensiblea. Nekane, itziarre torri zanien, hori zen pizkat, aixe fresko komisarian, ez? Lehenengoetan nintzen kokolatxo bat. Ertzain berria eta kokolatxua eta dana txarto egiten zuena. Zenbat urte die, itziarra zizala, orduan nio gaztetxo eta lirainta eder, Gero ja komisario moduan bueltatu nintzenean, hor ja bueltatu nintzen, gainera oso borde, oso aserrakor. Orduen zan, la bomba, daun jala, la rebomba. Ai, hosti. Baina ze, hosti. Bai? Biztatik betiko galdu induala ustenian. Ez diate zutxik egingo ez lan hori egingo. Ez diat irekin ezer jakingura. Bardin zaidar nire bizitza arriskuan jartzen dudala esaten badidak ere. Utikan mehatxuak.
Iepa, geme, zeiten duen hemen. Mikel, izugarria izan duk. Bueno, zerra bidea. Zer duen? Zer? Etxean miatu ziatek. Goitik bera miatu ere. Zer? Etxean miatu irire bai? Bueno, eta norrote da biloa onera atzetik. Zuek, Iturtza eta Jauna eta Beitia andereñoa, kalez-kale ibiliko zarete, lapurraren arrastoa aurkitu arte. Ara? Enekien nire hotxak oilar batena ematen zuenik. Barkatu, jauna, nik zera... Bost axola nitaz diosuna zure lana ondo betezkero. Hori da zure bete beharra, eta hori xezikituko dizut, ez besterik. Bai, jauna. Txosten amaitzen duzunean zatoz bulegora, mesedez. Nekaneri kaina asko oso gogorra zan, Andoni, nekane gizajoarekin. Agustin, oso harreman polita zan, Agustinek. Aspaldian bolo-bolo dabil, ertzain batzuen korrupzioaren gora bera, eta zer dakizuzuk horretaz? Eta zertara dator hori? Nik ez dakite zer? Bai ba, esaltzen nuen atzo telebistan ikusi ba. Ez. Ba, ez dakit zein herrialdetako korrupzioaren kasu bat kontatu zuten, eta ibili ziren gora eta bera. No, telebistan esaten duten guztia egia balitz. Baina botaio tirua eta guazazka! Botaio tirua ba! Etzei gustatzen herrian zabaldu den giroa. Zer giro? Jendeak gure kontran dago. Oso txartu hartu dute mutil horren eriotza. Ez zara gure nagusia zidoala? Mutilar ketxeroan armarik aldean. Eskerrak. Nagusiari burua puskatu ez dionean. Gainera, sekretatzen da hemen. Esaltzinen zu ba nagusiaren aldekoa. Orain, dudamudatan, ez da? Dudatan ez, baina iruditzen zait bere egitekoaren neurria gainditu duela. Iker! Nor da? Zara, neunan! Segretatzen da. Baina ez egiten du horrekin! Inberandu atea jotzean? Zer da, zer gertatzen da? Kentzan hori nire paretik, Barkatu, baina hain berandu atea jotzean. Sara, baina hau ez duen launa tratatzeko modua. Beldurtu egin hauk lapurreta torri zelako gora. Zer duen? Dardarka, zer gertatzen zain? Keke eginda nago, Taberna itxi ondoren etxera joan hauk. Ta hau aurkitu diatatepean. Zerbait hartu zenuen maletatik. Ez dakit non duzun, baina eskura izatea gomendatzen dizut. Laster bila joango naiz? Maleta. Maleta puta. Xebera zandian duke. Da bila torriko duke. Ziur nago bila torriko dela. Ba, uste ja inbeste urte pasatak gio. Beatriz zuala nerekiko etzaukean antzaundik. Ez, gaztia, politia, bizitzeko gogu zaukena. Taberna baten lan egitezuna, jendi edo zautezia, batekin itzen, bestekin itzen, batekin maite mintzeuan, gero beste batekin maite mintzeuan, eta bere bizian danetik gertatzen zitzaioa. Zenbat aldiz esan behar dia, nik enuela ezerre hartu. Bale. Da gainera ezer ez diagu irabazten gauza bera berriro esan da. Nik ezer ez nean hartu maleta puta hartatik, hori dukegia. Ba, etzakina ze pentsatu. Ara, agian, oharkabean, nekazan pixka buru hori, ia zerbait argitzen dugun? Zegin berri dago, Mikel. Jakingo banu. Zagina nondin nora joan, eska. Ba, ertzainan gana joan beharko diagu, Bueno, mesedez. Bai, nor da? Bai, ni naiz. Aizu, eta zu nortzera niri horrela hitz egiteko.
Nortzara! Ze? Nortzen? Laguna ez behintzat. Maleta zale. Kauen labot, zesan din? Ez joateko ertzainen gana bestela, larrutik ordainduko dudala. Zertan zabiltza? Zer egiten duzu ni apuntatzen? Okerragoa da jendea apuntatzea eta hiltzea. Halako gazte lerdena eta sasoirik onenean. Gaixo, horrela hil behar ere. Ura hilda dago. Eta zu bizirik. Ez ahaztu. Zeure kontzentzian duzula hildako bat. Guazen. Halako egoera batean, zuk zer egingo zenuen, Estu asunean horrelako ezbeharra gertatzen dira. Behin agian bai, baina ez birritan. Birritan? Zergatik diozu hori? Esateagatik esan dut. Ez. Ezagutzen zaitut. Zuk hori zerbaitegatik esan duzu. Ezbehar horiek lanean hasi berritan gertatzen dira. Baina berak urteak eman ditu dagoeneko ertzain. Eta? Hori, izaera horrekin eta hain denbora luzean, ez da hau lehen aldia izango. Ziur. Pistolarekin tiro bat egin zen. Esan dizut lende. Hori baino ez dut gogoan. Mutilura hil zuen bala zure pistolatik irten zen. Balistikako analisien arabera ez dago zalantzarik. Beste azalpenen bat izan behar du. Bestela oso kinkalarrian zaude. Ogar zaitez. Esan dut esan beharreko guztia. Nekane oso arduratuta zegoen Andonirekin. Goiko nagusiek uste zuten gehiegikeri askokatu zuela Andonik. Eta misio sekretu bat eman zioten Nekaneri. Gizona gertutik zelakatzea. Ikerketak martxan zeuden. Eta Mikel eta Beatriz urduri baino urduria, no? Zeote zegoen maleta horretan. Nola jakin arazi bertzean nik ez dudala haiek nahi dutena. Ze Kristo ote zegoen maleta horretan. Balio handiko zerbait, hori seguru. Eta zergatik uste dute nik hartu nuela. Beste inon aurkitu ez dutelako, dena miatuko ziten handa. Ja, baina nik enian ezer hartu. Baina nik bai? Nik hartu ninen? Zer esaten nahi zera osaba? Maleta zabaldu eta nire opari hartu ninen. Zure oparia? Bai, zara ez gogoratzen, Beatriz. Nik opari eskatu ninen eta ik lasai hartzeko esan idan. Baina ura etzen guri maleta osaba. Ni genekinan ordea. Beno, eta zein da maletatik hartu zenuen oparia? Panpin txiki batzuk. Panpin txiki batzuk? Bai. Bata bestearen gainean sartzen diren hoietakoa. Ai, Xanti nire osaba, jo. Ezke, azkenean kariño hartze jo jendia, berarekin lan egiten da. Gaina, bere pertsonaia, karo, Beatrizen osaba, baina ni ninduan zaitzen zian abea. Ze behauan umia. Aspaldi dut ez diatela ikusi, baina badio kontaktu bat elkarrekin, dela bere familitarteko bat, eta egunero, goizeko 9:00 ikastolan ikusten gaituk. Eta zer zen moruzio eta ondo, eta zer osaba Xanti ondo, eta bai, oso ondo, guantziak, eskuminak, tak. Ba ona, osabak maletatik hartu zituen panpinak. Politxek don, ezkian pixkat. Papinei falta alda. Seguro, zego betzen dute? Ezerrez, Mikel. Nirak edala bentzat, ezerrez. Barrukoa ikusi aldaiteke. Ez nik bintzat. Eta bila da biltzena galduta egongo balit? Zer esan nahi duen? Litekena du panpin noietako baten barruan gorde izana eta gero galtzea? Berdintzaian. Tipo hiei falta zaiena ik du nola usteiten. Gorka, zuzara? Nekane naiz. Gabon bai, barkatu hain berandu deitzeagatik. Andoniri buruz bai. Bai, aurrez be eriotza bat leporatu zioten. Lankide bat hiltzuen.
Ez dago garbi istripua izan zen, edo nahita egin zuen. Bai, zaude lasai. Erne, segituko dut. Ez zaita astu zein den nire benetako egin beharra komisaria honetan. Zordu da. Berriro, ordua duen. Lasai. Eta zergaitik ez dute egiten. Lasai, oantxe deituko dit. Hala, nahiago badu neuk hartuko dit. Ez, bada neuk hartuko gira. Bai. Adinago, bai, esan. Ez, eramango ditu panpinak. Eta gero zer. Gizon bat. Nik bankoan utzi eta berak hartu. Ez, bakarrik joango naiz. Bakarrik joango naizela. Oso goiz aztimintuan grabatzen, pila bat kostazitean jaikitzia, ze gabian ez dian lorik egin. Hain urduri, hain nerviosa, hain barro guztia moituta, nahidek ondo egitea. Gidoia teapa ikisita, bihotza prez ja dena emateko. Eta ez lorik egiten, berakuakin nervioakin, eta gero sekuentzia zer izan nuen, ez da gorratzen. Egite izan, baina horrea jau arte, sufriu pile bat. Zentraletik deitu naute. Badakizu zer esateko nekan, Ez ibiltzeko bazterrak nahasten, sudurrik ez sartzeko, ez dagozkidan kontuetan. Ja. Ja? Kakazarra. Zer? Kakazarra horixe, Nolatan ez didazu esan, talde disiplinarioan sartu azilela. Zergatik ez zara nitaz ziratu? Beste batek jakiten badu, akabo nire egin beharra. Eta hasiera, bai lankide moduan, da dana, oso oroipen ona, eta gauza oso kuriosoa gertatzen zen, eta nik Felixe sautzen nun bikoizketatiz, eta bera ere bikoizketan gabil eta zebilen. Baina gauza oso bitxia gertatzen zen, komisariako set horretan, oso ondo moldatzen ginen, bazirudien benetan gauza korporatibo bazala, baina esate bateko gidoi bat botatzerakoan norbaiteko stropos egiten baldin bazun, besteak inongo problemarik gabe hartu iten zuen buelta eman da, oso irudimen ona dauket. Talde bezala, bai Ituño eta bai zerarekin, zoragarria. Hemen ezaguk, zer. Zer egingo diagu? Ondo minatu ditu gazterak? Hau da egin diat. Neska horretik errua. Bai. Eta panpinekin egongo zela esan zidan. Panpinekin. Ederki jodik adarra. Harrapatzen dudan egunean. Kostatuko zaik. Ibaina azkarragoa dek. Ze gertatu zaik, norke indik hori, Xanti, Mikel nauk, ire adiskidea, ze gertatu zaik? Gizon bat etorri duen etxea. Ta Beatriz alakoan, nik atea irik ezien. Nola, tio, akatu ingore kaputako mira. Zegin behar dugu orain, zer? Bueno, ontzaitez dela zai, gaur hemen pasako duzu gaua, eta baita hurrengo egunetan ere. Haitu, jende arriskutso bat zabilen zuen atzetik, eta ez dinat olakori berriro gertatzei nahi. Ni zai horretakoa nintzela enteratu zinenetik erabat ospinduta zabiltza. Ta zer nahi duzu ba, ez altzara ba, polizien polizia. Esaidazu, bazara ala etzara. Zauri xilik, nik ez dut ezer txarrik egin. Ja, hau barregura. Zailena, alde batetik euskera, ni euskaldun berrionaz. Idatzita zegoen moduan, botatzen nuen, baina kostatzen zitzaidan bastante. Eta urduriago paretan nintzen euskararen kontuagaz. Eta gero, nervioa kontrolatzea eta dana. Hori, igual gatzena hori, eta velocidadea. Zedan egiten zan, eta egiten da,
Bata bestearen atzetik kriston abiadura dauka programa honek. Kontxo, nekane. Zura horrekin ez zaitut ezagutu, zer egiten duzu hemen? Kaixo, 11 arte naiz lanean hasiko eta aukera aprobetxatu dut zera argazki pare bat ateratzeko. Eta ze argazki mota egiten duzu? Zera paisaiak, bai batez be paisaiak. Paisaiak ateratzeko normalean angularra erabiltzen da, zuk ordea teleobjektiboa jarri diozu. Horrekin urruti dauden pertsonen lehen planoak ateratzen dira, plano hurbilak. Ia, ni saiatzen naiz, baina... Ondo, ikasiko duzu. Gero arte. Agur. Emakume hau? Zertaz ezagutzen dut nik? Bera da? Emakume bera da? Laguna hiluen haren emaztearekin ibiltzeko. Gabroi alakoa. Andonik zure senarra hiltzuelakoan gaude. Zer? Burutik jota zaudete. Hori ez da posible. Zelan dakizu? Badakit eta kitxo. Zerbait kontatu gura diazu? Bai, entzun duzun bezala, azken urte luze hauetan, nire senarra ustelkeria sare batean, harrapaturik zebilen. Dirun azkagarriak, jenderik onena ere nahazten du. Segi, favorez. Aberastuta bai, baina atxekabetuta ere bizi izan zan gizajoa. Ezin zuen lotxa hori eraman. Eta bere buruaz beste egitea erabaki zuen. Andonik istripuarena asmatu zuen nire senarraren izena garbitzeko. Istripuarena bururatzea be. Ni eta nire seme alabak babesteko egin zuen. Nire senarraren ustelkeria estaltzeko badakizu. Barru honeko gizona da Andoni. Eta sekulako arriskua hartu dau bere gain. Sentitzen dut, Marisa. Sentitzen dut. Andoni ez da erruduna. Hildakoaren emazteak berak. Zer? Emazteak esandakoa ez dela nahikoa, froga? Dena kontatu behar izan diot. Nori baina, ezaguna zen? Ez, ni behintzat ez nuen ezagutzen. Ertzaina emakumea zen. Zergatik kontatu diozu? Bukaera eman nahi nion kontu honi guztiari. Zurekin izan zen, ertzain horrek, izenik edo aipatu zizun? Ez dakit, ez naiz gogoratzen. Letona... Letona. Ez dut ezagutzen. Barkatu, papera hori sinatzen dira. Ara, Andoni. Zer? Emakume hau. Zer? Begira. Ertzaina, barne arazoetakoa. Seguru zaude? Bai, seguru nago. Hauxe da nirekin hitz egin zuen emakumea. Bosgarren denboraldi honetan, gonbidatu berezi baten bisita izan genuen. Yolanda Alzola. Arratsaldeon, Eusebio naiz. Bai, ni Yolanda. Bai, zu izan ere, Yolanda Altzola zara, telebistakoa. Gogoratuko ditugu nortzu dien. Txapas, Lutxi, Gabon eta ongi etorriak. Ia sekretatzen den gau berezi hontan. Intriga kontuak bai, baina maitasuna ere bai, nola ez? Orduan txasi zen Koldo eta Leoren arteko harremana.
zenba gustatzen zaizkida maitasun kontuak. Ez aldaba maitasuna bizitzaren motorra. Ba, urte honetan, Amaia oso keskatuta ibili zen. Uste zuen Ainoak, bere alabak, anorexia zuela. Gai hau gaur egun sarri aipatzen da. Ba, Goenkalek duela 11 urte jaso zuen. Gerrialdea... bueno... Argalegi zaude. Ta zer? Ta zer? Erreparatu aldiozu zeure itxurari. Ez du besterik egiten ama jaikitzen naizenetik. Ba, ez du ematen. Ipurdiak bintzat ez dizu, askorik luzitzen. Eixea da kontua. Ez dut ipurta handia izan nahi. Baina lasaiekik abitzen zara, galtzetan. Nio gizendu egin naizta. Gizendu? Barru aldera izango zen. Saietxetik begiratzen badizut ez zaitut ikusi ere egiten. Ez txorak ere erik esan, bale? Ainoa, gehiago jan behar zenuke. Egidazu mesede hori. Zertarako ama, zu bezala egoteko? Uea bera ere zu noiz hartuko beldurrez dagota. Kalean, esan dizuten amonak eta Andreak eta gizonak eta denetatik, askotan etortzen zizkien eta kontu ze oso flaka ikuste zaitute. Beti jandetela behi badakite. Amaiketan jaten ditun 2 pintxo tortilla, gero albondiga, gero bokaile bat, beti jandet pila bat. Nik anorexia oso zailan unukitzen. Eta bai, oso gaizki pasatzen nun, ze sinistu ite zuten, azkenean, ez, anorexia. Anorexianik? Ez, nik ez dut anorexiarik, ama. Gutxi jatetik datorren gaitza da, badakizu. Bai, badakitzer den anorexia, baina nik ez dut anorexiarik, gainera ez dut gutxi jaten. Eutanasia izan genuen beste gai bat. Begoña oso gaizki zegoen. Josebaren laguntza nahi zuen hiltzeko. Kaixo biluz. Ma, zer egiten duzu zuk aulki horretan? Baina hemendik aurrera, aulki honetan ikusiko duzu zura. Betirako. Esan batxo, Esken drama guzti jozien oso triste. Bitu nik gogoratzen dut, errobedako zilatik altzeti izan, niretzako horik triunfo bat, bukatzen dituen eszenak eta boi, zenik izaten honik ezin jo izan. 1, 2, 3, 4 rodatzeko momentuen nire izartzen jaten gorputzen, hotzakide bat, horrek irule esaten nuen, bukatu dugu. Eta manta jartzen zeraten, da esaten nuen, moztu bendi botaten nuen manta eta altzatzen ditzen derrepentien. Nuen, benetan baina zenan, da bukatu nuen egunien, esan nuen, bueno, sori jontzu bentzea, jazta, hau, fuera. Hau nire ama da, Begoña. Arraldeko sendagilea da, zure ordez etorrezena. Gogoz kontra etorri ere, baina gauzak asko aldatu dira ordu ezkeroztik. Espero dut ez zarela niri bezeroak entzera etorri, ezta? Barkatu, eskua espadizut ematen. Eutanasia, ez da konponbidea zure kasuan. Onartzen dozu orduan, eutanasia kasu batzuetan? Kasu batzuetan bakarrik. Zurean ez. Sufrimenduak akabatuko nau. Orduen zen Ramon San Pedroren gaia, eutanasia zela eta zela. Orduen nietorri nintzen estripu handi bat izan nuela eta tetraplegika agertu nintzen berriz, Goenkale. Enuen bizi nahi eta zer da, orduen bizitzeko gogoa etorri jaten nien da zena, hor, kresalatxo bat egin ito nintzen zer egunien. Herriko jaile egunien, herriko jaile bandanan eta famili guztize balkoati behir eta ni hor gelitu nintzen bitutza. Arraldeko gaizetan, kresalak egitezin arralden. Ba, ez dakik, boios de mantequilla bilbozko ediese moduen, ba, arraldeko die kresalatxoa. Tori, faltazu, beste zaten. Kezka guazen. Hona egin. Begira, horiek ez aldila zure ikaslea. Zintu? Hor, agurtzen ari diren horiek. Gidoilari hauek, en fin.
Andoni asko haserretu zen Nekanerekin zertan zebilen jakin zuenean. Eta Beatrizek mafia atzetik zeukan. Zerrote zegoen ditxososko maleta hartan. Intrigaren sarea zabalik eta Beatrizen bizia arriskuan. Beitia, zatoz mesedez. Ze agintzen duzu? Zalantza bat daukat argitzeko. Hemengo egin beharrari aurre egiteaz gain, barne arazoetakoa izanik, soldata bikoitza kobratzen duzu? Badakit nor zaren eta zertara etorri zaren ona. Boluetako rotonda baten kontrola, ertzaina. Leiotik ajitsi eta... ¿De dónde vienes? De trabajar. Trabajar estas horas? Bueno, eta gelditu hor, eta bapatean agertzen da, horren atzetik beste bat, agertzen da burue. Hostia! Tío, si esa es la de Goenkale. Besteak, ¿qué dices? Bai, hori da. Bueno, bai, aktorea naiz da. Jode, nire neskalaguna enteratzen danean, inportaz bazaizu, sinatuta dedikatoria bat, nini nerea da. Emon da, barkatu, ateraldute argazki bat zurekin. Besteari emon zion telefonoa, eta aria kotxea atzean, holan, besteak atera zuen argazkia. Bueno, pues, ala, posenaz ezagutzeaz, ala, venga. Banoa, egon, norazoaz, utzin behar dutzu. Zer? Izi, que tienes que soplar. Jodas. Eta hori, bilin nintzen ni. Gogorrago. Ai, bala, hostia, esaten no, bueno, basaurin kontatzen dudanean, hau izango da. Itxita, hau ez du normala. Eta Beatrizek deiturez. Xeperikola notzeizkik. Eta hau? Beatrizen giltzak. Putakune hauek. Jode bea. Zein dute. Non dago, Beatriz? Non dago? Eraman egin ditek ez da? Gizon txarroiek eraman egin ditek! Edo nahi lasai, Xanti. Ala usteiat, baina edo nahi lasai. Ez ziotek ez ere ingo. Hau? Mikrofilmadeo. Ze kristo da. Iko ze? Mikrofilmadeo. Baina zer dela eta hor. Diruaren kutxan? Zer, Xanti, zer? Bai! Mikel! Nondik atera da kutxa? Panpinekin zetorrean! Zer? Bai, Panpine Rusianekin, ez alaiz guatzen! Hor barruan etorri zituan! Jode, honen bila zabiltzak, tio. Oain bereia bilatzea falta. Oazemak, Xanti. Kanpora noan. Zigarro hau errebitarteko denbora daukan ondo pentsatzeko. 2 minutu ozta. Eta ordurako hitz egiteko gogoa ez bazein sartu. Marrazkiak egingo dizkinat. Baina irartzeia. Zigarro piztu ez. Gorra, Gorra, estena gogora grabatzen ditukenean, dan ematen dekenean, empatiba sortzezak, grabaziotiken etxakuteiz lur jota. Baiketa, lotuta, negarrez, denbora guztian, lotuta, hau. Posizio inkomodo batean, mosten da, lotuta. Segitzen den, abengo trapoakin da bestiakin. Grabatzen du tristurazko estena bat, edo horrelako barrura iristen zaken zerbait, putin hartetzen du.
lanean ere artista onana. Eta erretzaile bikaina. Zergatik ez duko deitzen. Sobiako mostradorean bilatu dira. 8.000 aldiz deitu dira, torra, xantita ez dik inork hartzen. Zampa egingo nituzke. Moketa bat bezala. Bueno, mesedez, iselik egon gala, ize txorra desaten egin zain zen, moketa eta ze kristo. Hemen jartzen dik. Estani zetxe berria. Moketa almazena. Izan, hauen dela 1000 urte itxizitean almazen hori ekartzakona. Joder, zen naiz patontoan baino nola lehenago konturatu. Almazen zahar bat, oi baino leku aproposagorik. Zer gertatzen da? Nora ba? Nik uste duten inguruan baldin bada. Hor baserri batzuk besteik ez zaude, baserri batzuk eta almazen zahar bat, ez da nixen moketa almazen zaharra. Almazena? Garai hortan zaiena, hasieran kosta itezaik gioi luzaiek, elkarrizketa luzaiek ikastia, kamaren aurrean nola mugitu, nola jokatu, alderdi batea, bestea hori ere ikastokute naiz. Lehen ire lankideak ez zituen ezautzen, ja ire lagunak ere baitu, komodago, lan hobeto egiten dek, baina goizian, 6etan jakitz hori nun ikusi da. 7etan honia etorri eta ja, hori itxure ematenean. Oso bizki. Xo. Dia laiz. Kandio, bertzaitza! Urten, Mikel zain duzu! Ez daukak zare gine, errendia di! Utzi pistola lurrean, astiro! Ez egin mugimendu txarrik! Utzi pistola lurrean! Tiro bikaina. Deitu ambulantziari. Akzio aldetik eta, badakizue, presupuesto aldetipe ez da bolan gauza, en fin, horbe zegoen zer ikasi, pizkatalako plus moduko bat emon beharra zegoen. Eta nik hoxe daukat gogoan, pizkat jabetu egin ginela, gauza golan die, ez da golan produzio, en fin, ez dakit, medio handirik, eta, pizkate gogoz eta pizkat plus hori emonez, balan lortzen zen. Da gero, sinesgarri geratzen zala ikustiek, horrek satisfazio handiz jemote ban. Txosten bat bidali digute Interpoletik. Zuk mikrofilm deitu dituzun horiek, zirkuitu impresoak dira. Komunikazio satelite bat konfiguratzeko mikrotxipak. Komunikazio satelite? Interpola, satelitea, honek espien pelikula bat ematen du. Ipuintxar bat. Zer modu zuzendu zuen erreskate lana? Polizia ona da. Bart iluntzean, garbi erakutsi zuen. Dena dela, zauritu bat ere gontzen. Ez da pistola harinegi ateratzen duen hoietakoa. Baina, ez da posible. Ez da posible. Baina nora begire gona naiz orain arte. Zer gertatzen da? Begien aurrean izan dut beti, eta enaiz ikusteko gauza izan. Begira. Bai, lehendik ere makina bat aldiz ikusi ditut argazki hauek. Eskerra da. Badakit eta zer. Pistola eskerreskuan zuela egin zuen Bart tiro, neure begiez ikusi nuen. Eta hemen pistola eskuineko eskuan dauka. Baten batek ipini zion, konorte barik zegoenean. Hortaz? Etzuen berakin. Frontoien behintzet eskerraz enaz oso ondo moldatzen beraz, eskumako izango naz, bai. Amaitu da nire mengo egin beharra. Zer? Amaitu duzula? Eman aldizute bat trasladoa. Bihar bertan hasiko naiz. Hortaz, gaurkoa da zure azken eguna hemen? Bai, gaurkoa bukatu eta kitxo. Baina enoa bape lasai, gauzak airean utzita. Orduan, bazoaz? Bazenekien joatekoan nintzela.
Egun batzuetako kontua zen. Bai, baina enuen uste hain agudu izango zenik, edo enuen onartu nahiko. Nekane, Zer. zu gabe, hau ez da lehengoa izango. Beno, zezin egarrez. Gaurko egun osoa hemen txemango dut eta... Bukatu dezagun. Arrakastatxua sala hasikeratik, ez da? Hore, nila sartu nintzenerako guztiz asendatuta zegoen. Nik, kasuripe, nik neuen ikusten. Esan diaten bezala nik ikusten nian programa. Ni fan bat ninduan. Hasiera batean inork gutxik pentsatuko lukela alakorik, ez? Baina behin arrakasta hasita hor mantendu zan. Bota nuen kurrikuluna, antzerki eskolan amaitu eta danetara. Eta deitu zidatenean, karo, ostras, ez dakit nor dan nor ikusi behar dut. Gero barruan lanean hasitakoan kalean nua, jendeak, aiba, Beatriz, agur, tal, aiba. Arrituta, ez? Arrakasta eta arrastaka silaba baten aldea besterik ez dago. Orduan sarritan gertatzen da arrakasta hildo horretan hastea izela eta bapatean arrastaka. Ez dozu imaginatzen, horren beste urte iraungo zuenik, keba. Baina ikaragarrizko satisfazioa eta gustua eta poza, ze ik egiten dukan lanagatikan ezautzi jabe, da gaina gauzonak ezautizki jabe. Azizierakue eukibana, nik uste dut danontzako sekuleko uste bakue izen zala. Hori batetik, eta arrakasta horrek luzeruen jarraituko banik, nik ez dut uste inok pentsauko banik. Baina gauza oso bitxia gertatzen zuen, batzuk usten zuten einean, beste batzuk hasi egiten ziren ikusten. Eta nik usteat horri esker mantendu izan dela, ez? Fenomeno oso bitxia dek. Eta bueno, denon zorizionerako uste dut izen dela? Zure lagunak bere buruaz beste egin zuela egiaztatu da. Ustelkeria kasu batean nahaztuta zebilen, baina zu etxararen eriotzaren erantzule. Etzen hori baina nire orban bakarra. Gazteura kontrabandistetako batek hilko zuen, eta gero itxurak egin zituen zuri hilketa egosteko. Zure aurkako susmoak arrazoi bakoak ziren. Ta nire izena? Nire orea? Amaitu dut nire hemengo egin beharra. Gaur dut azken eguna. Zeure tokira itzuliko zara beraz. Sorte hon, Beitia. Mila esker. Ze suposatu duen, joder, batek daki. Gauz asko, Ze izan den ere bizitzako etapa luze bat, nire lehengo lana izan zana. Esperientzi bat oso luzia, ona, oso ona. Hainbeste jende esautu nian, eta lagunak, batezpe Anabel Arraiza. Ikasi nuen pila bat ere, hori zer den produkzio bat, produktorekin, realizadoreak, kamarak, audioak, zenolako lana behar den, zenolako lan talde bat behar den, ez? Hainbeste urte elkarrekin, jabe bigarrengo familia bat bezala. Netzako esperientzia arron politia izan da. Arras politia, maparrentzako. Aitz politia, barkatu. Mila esker, neu poste naiz. Bueno, antza denez, atxiloturiko batek esan du. Duela egun batzuetatik, jakin duzuela, baina zelan... Nor? Beitia agentea? Bai, Nekane, Beitia, baina... Eskerra naiz, bai. Zelan ohartu zarete horretaz. Erreskate operazioan. Bai, antxe zegoen berabe. Bueno, gero arte. Bai, agur. Bai. Bai, egongo gara, mila esker. Deitu Beitiari, berarekin egon gura dut. Joan egin da, jauna. Joan egin dela? Bai, oraintxe bertan, zerbaitetan laguntzea nahi baduzu. Ez, berarekin behar du izan. Zer gertatzen da? Eskerrak emon gura dizkizut. Eskerrak? Bai, oraintxe, jakin dut, nire espedientea garbi geratu bada zuregatik izan dela. Eskerrik asko. Bihotzetik. Gustora egin dut.
komisarian zure falta izango da. Oso profesional ona zarela erakutsi duzu eta baita lankidea apartabe. Domina batek baino gehiago posten naute berba hoiek. Bueno, lastima azkenean gertatu behar izatea. Batek daki. Oraindik topo egin dezakegu bizitzaren edozein bihurgunetan. Bueno, adiorik ez, Nekane. Hurrengo arte, Andoni. Hori da. Eskerrak argitu ziren kontu daiek, baina une hunkigarriak ere izan genituen. Gogoratzen Mikel eta Txapas nola ibili ziren umetxo bat zaintzen? Soña txiki peira buzboni, buzboni, belarri haude. Bilotza, lasai, princesa, hemen dauzaba Mikel, bai, beste lotxoka emango zaitu. Ikusten, esku kontua du. Ik badaukak eta nik ez zauka. Eona isilik, umea berriz karrasika jarriko didaketa. Bukatu da gaurko freskagarria. Horrengo astean gehiago, ez utxegin. Bueno, itxoin, astu egin zait. Denboraldi honetan, Goenkale Parisera joan zen, Euro Disneyra, eta han historio politak bizi zituzten, Margarik eta Saturrek, Arantxak eta Imanolek, Patxikuk eta Iratxek. Agur lagunok!